nire izena da Gaxan Kortazar, ibartarra naiz, 30 urte dauzkat. Pasan urtean bokatu nuen produzion por mekanizado zikloa. Zikloa da bi partetan dago banatuta, alde batetik asignatura teorikoak eta bestetik praktikoak. Teorikoetan batez ere programazioa, planifikazioa, produzioa zelan planifikau, horrelako asignatura bastante generalak dira. Eta gero praktikoa ia da lan mundura orientauta, adibidez, ejekuzion deitzen dana, da baia makinan bertan ipinita zelan egin behar diran, makinak zelan erabili, piezak azkenian zelan egin. Biologia inun, lehioan, hau baino lehen, eta bukatu nuen kontura honitzen ez zegoela lan munduan aukera askorik. Orduan zikloa aukeratu nuen lan mundura sartzeko irtera ezago aukiteko. Gaur egun mekanizau munduan enpresa guztiak dabiz zoratuta jende bila. Praktika ni zikloa bukatu nuenean egin dituen Elgoibarren, dano baten, 3-4 hilabete praktikak egin da gero, bialdu ninduten itziarrera, goimekera, hanja bai mekanizauan lan egiteko. Gero eta neska horiek gehiago apuntatzen dira, eta gero lan munduan egia esan nik uste ez dagoela desberdintasun handik. Gainera hori lehen esan dudan moduan lan aukera handia dago. Bai, neska bat gai ikusten dut nire lanpostuan lan egiteko moduan. Fizikoki ez da gauza handiri behar, azkenian lan guztia makinetan egiten dugu. Batxillergoan dagoen jendeari esango nioke, lehen lekuan egongo banitz, gaur egun lanbidezik eta hasiko nukela. Azkenean 2 urte dira, 2 urte horiek egin da nahi duenak lanean jarri dezake, eta oraindik gazte ikusten bazara edo ikasteko gogoa badaukazu, beti daukazu aukera unibertsitatera joateko. Niretzat lan heziketa da motza eta praktikoa. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.